Bidelaguntza programa. Bidelaguntza Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernu oneko eta herritarren partaidetzarako zerbitzuaren prestakuntza ekimena da. Elkarteetako kideak, herritarrak, udal ordezkari politiko eta teknikariak trebatuz, herritarren bizi kalitatea eta aukerak hobetzea du helburu, partaidetzaren inguruko ezagutza lurralde osoan zabalduz. Udalei zuzendutako trebakuntza tailerrak. Tokian tokiko errealitatera egokituta, herritarren partaidetzan edo ekintza komunitarioan gogoeta egin edo sakondu nahi duzue? Hau da zuen aukera. Tailer hauek teoria eta praktika uztartuz garatuko dira. Hautatutako gaiaren inguruko oinarrizko ezagutza eskuratzeko prestatuta daude. Eta saiakera egingo da udaleko errealitatera ahalik eta gehien egokitzeko. Tailer desberdinak eskainiko dira. Nork eskatu eta nork hartu dezake parte? Prestakuntza saio hauen hartzaile nagusiak udal ordezkari politikoak eta udalean edo udalarentzat lan egiten duten pertsonak izango dira. Udalak egingo du trebakuntza tailerrean parte hartuko dutenen aukeraketa, eta udal bakoitzak tailer mota bakarra eskatzeko aukera izango du. Lehen edizioan parte hartu zutenek sakontzen jarraitzeko aukera izango dute. Parte hartzaile kopuruari dagokionez. Gutxienez 10 pertsonako eta gehienez 25eko taldea sortu beharko da. 2500 biztanletik beherako herrien kasuan, ordea, gutxienez 8 pertsonako taldea sortzeko eta eskaera udalerri bat baino gehiagoren artean egiteko aukera egongo da. Gainera, udaleko jardueratik kanpo dauden udalerriko herritar edo eragileek parte hartzeko aukera egongo da. Nolakoa izango da tailerren formatua? Aurrez aurreko 8 ordu arteko trebakuntza tailerrak izango dira. Udala eta trebakuntza taldearen artean adostuko da saioen proposamen zehatza. 2025eko urtarrilean hasi eta uztaila bitartean garatzeko aukera izango da. Zein da nire udalaren intereseko izan daitekeen tailer mota? Herritarrek udal politiketan parte hartu ahal izateko bideak eskaini nahi dituzue? Udalean eta udaletik egin beharrekoa egituratu nahi duzue? Hau da zuen tailerra. Hastapen ikastaroa egin duzue eta sakontzen jarraitu nahi duzue? Partaidetzarako bide, gune edo prozesuak dituzue, baina egiten den horren inguruan balorazioa egin eta hobekuntzak identifikatu nahi dituzue? Ereduarekin edo egiten denaren inguruko kezkak dituzue? Hau da zuen tailerra. Zein da udalaren rola ekintza komunitarioan? Zertan eta nola eragin dezakeen hausnartu nahi duzue? Nondik eta nola hasi? Hau da zuen tailerra. Udaleko zerbitzu edo ekipamenduetatik bizitza komunitarioari ekarpena egiten diogu? Herritarren inplikazioa eta protagonismoa errazten dugu? Ikuspegi inklusibotik lan egiten dugu? Gogo eta hauek zure udalera eraman nahi badituzue, hau da zuen tailerra. 2500 biztanletik beherako herriak zarete eta herritarren partaidetza eta ekimena areagotu edo gaiaren inguruan gogoeta egin nahi duzue? Zuen neurrira sortutako erantzunak nahi dituzue? Hau da zuen tailerra. Eskaera prozesuan urrats hauek jarraituko dira. Udalek eskaera egin ahal izango dute Gipuzkoako eskola irekiaren webgunera sartu eta udalen ekintzetan klik eginda. Gipuzkoako Foru Aldundiak eskaerak aztertu eta udal bakoitzari jakinaraziko dio berea onartu edo baztertu egin ote den. Eskaerak baloratzeko orduan, kontuan hartuko dira zenbait irizpide, hala nola, udalen tamaina, udalaren baliabideak eta udalak herritarren partaidetzarako erakunde arteko espazioarekin duen lotura. Tailerrak egiteko egutegia eta aurrenkera udal guztiek egiten duten eskaera orokorrak baldintzatuko du. Izena emateko epea. Eskaera egiteko epea azaroaren 21ean zabalduko da eta abenduaren 16ean itxiko da. Abenduaren bukaeran hautatuak izango diren udalei jakinaraziko zaie, eta hortik aurrera tailerrak aktibatuko dira.
Tailer hauen bidez jasoko duzuna, zure udalean 10-20 lagun trebatzeko aukera eta 4 ordu inguruko 2 saio doan. Eta eskatuko zaizuna berriz, asistentziarako konpromisoa, ikasitakoak partekatzeko konpromisoa eta programaren ebaluazioan parte hartzea.